Bueno, eta orain Estitxu Eizagirrerekin hitz egingo dugu, aurten argiak 100 urte betetzen ditu eta. Arratsaldeon, Estitxu. Arratsaldeon. 100 urte betetzen ditu argi aldizkariak. Bai. Ez da azkar esaten, ez? Ez da. Eta, bueno, sensazioa daukagu, igual gazte eta guzti dela gaur egungo edabidea, ez? Edo gazteek asko jarratzen gaituztela, eta bai astekaria eta bai sare sozialak edo interneten egiten dugu lana edo bideoak egiten ditugunak badaukala halako, bueno, gaztentzat badaukala helduleku bat. Eta era berean da 100 urte, eta oso medio gutxi daude Euskal Herrian, izan euskeraz edo izan erderaz, 100 urte betetzen dituztenak, ez? Eta gainera, bueno, hemen Nafarroan egonda, aitortuko diegu, Iruñeko kaputxinoek sortu zutela zeruko argia, ez? Hortik dator gaur egungo argia. Eta beraz, zenbat aurre iritzi erortzen zaizkigun, ez? Nun eta euskerazko zaharrenetako den edabidea Iruñan sortu zen, eta 1919an, ez da? Eta erlijioso batzuen eskutik. Bai, oso, bueno, ez du zer ikusirik gaur egungo komunikabide batekin edo gaur egun argia denakin, erabatzen, nik uste dut beraien helburua zela doktrina euskera zabaltzea. Eta orduan ziren halako publikazio batzuk euskeraz bai, baina dena zen Elizako kantak, umei zer esan doktrina ikasteko, emakumeek zer egin behar genuen kristagunak izateko, bueno, dena oso adoktrinantea bezala zen, eta euskeraz, bai. Eta gordetzen dira hasierako publikazio horiek? Bai, baditugu gordeak, eta bueno, guk aurten 100. urteurrena ospatzeko nahi genuen utzi halako, bueno, etorkizunerako zerbait, ez? Aprobetxatu pixkat salto bat emateko. Eta, bueno, ari gara hitzarmen bat adosten Eusko Jaurlaritzarekin, egon dadin dena digitalizatuta eta dena etorkizunean herritarren eskura, interneten edo zeinek konsultatzeko. Ze, bueno, uste dute gure ikusle asko jakingo dutela argian egiten dugula lizentzia librean lan, eta guk ulertzen dugula azkenean, guk sortzen duguna eta kultura eta dena izan behar dula hori lizentzia librean ze bestengandik hartu eta ematen dugun zerbait da, ez? Eta da ondare bat denona eta ezin horrena, ez zerbait pribatizatu beharko litzatekena. Eta horregatik, bilatzen ari gara modu hau, dena egon dadin digitalizatuta eta beraz denok lasaiago lo egiteko, ze gaur egunean paperean dauden gauzak, badakigu uholde bat etortzen bada edo xutu bat etortzen bada, beraz galtzen dugun, ze historia herri honena, ez? Eta argazkiak ere pila ditugu, hori dena digitalizatu eta egon dadila herritarren eskura. Ja ari gera horrekin txingurdi lana egiten, seguruna urte honen bukarako ezingo dugu egune batean erakutsi jendeak zehatzeko, baina, hasi dugu lan hori, alik eta epe motxenean, jendeak argia.eusera sartzen denean izan dezan 100 urteko argazki guztiak eta artikulu guztiak, eta jende askok esaten digu, nire aitonak idazten zuen, edo nire izeba batek behin entrevistat egin zioten, eta jendeak eukidezan aukera hori dena konsultatzen. Eta 100 urte hauetan izugarri aldatu da, ez, guztia? Noiz hasi zen argiak gaur egun ezagutzen dugun bezala? Bai, guk gaur egun langileak era jabe, komunikazio proiektuaren jabe, eta guretzako hori da gure izaeraren oinarria, ez? Langileok erabakitzen dugula zer egin nahi dugun, nola egin nahi dugun, eta aldugun ondoen nola bizi, ez? Baita ere erabakitzen dugu guk, ez? Eta hori, 1980an gertatu zen, eta zergatik, justu, zeruko argia egiten zuten aita kaputxinoek, erabaki zutelako ezin ziotela edabide horri eutsi, eta langile talde ausart eta garai hartan gazte batek heldu ziolako erronkari, ez? Eta beira noiz ari garen esaten, 1980an, garai hartan, pentsa euskerazko irakaskuntza nola zegoen, nola ez zegoen, Franco 5 urte zen hiltzela, ez? Euskal erakundeek zein dartuten ez zuten, diru laguntzarik ere zero zegoen, ze indar zegoen orduan, ez? Bera langile gazte talde batek eutsi zion erronkari, eta kaputxinoen gandik hartu zuen enpresa eta erosi egin zuen eta martxan jarri zuen, ez? Eta ez hori bakarrik, astekari bat aurrera ateratzeko inprenta bat jarri behar izan duzuten martxan, bestela nun argitaratu, ezta? Eta hasieratik ja oso garbi zeukaten teknologien kontu hori, edo azkenean aldizkari bat ateratzeko behar direla ordenagailuak, eta baita ere sortu zuten informatika eta azpiegiturak emango zituen enpresa bat, ez? Beraz, ze ekimena zeukaten gazteiek, ze ausardia, eta hoiei esker, 1980an martxan jarri zuten argia horri esker,
gaur egungo proiektua guk ikusten dugu garaiarekin badijoala aldatzen, baina gure oinarria hor dagoela. Gazte batzuek egin zuten apostu potentea ez, ere momentuan, eta esan dezakegu ongi atera zitzaiela. Bai, eta esan dezakegu gazte horiek zeukaten konbentzimendua, ez? Euskerazko hedabide bat behartzuela herri honek, garai hartan ere asko eztabaidatzen zieten, eta gaur egungo diskursoak entzuten ziren, ez? Jende gehiagorengana iristeko egintzazue gazteleraz. Jende gehiagorengana egintzazue pixkat euskeraz, pixkat gazteleraz, eta azkenean bukatzen du izaten asko gazteleraz eta zerbait. Euskeraz, eta haiek 1980an nola esaten zuten, ez, herri honek behar du euskerazkoa, eta elebitasunak hilko gaitu, eta ez, behar dugu, ez. Orduan, bueno, konbentzimendu horrekin beti izango garela zentzu hortan hizkuntza gutxiagotu batean, beti izango dela proiektu bat txikiagoa, izan bazan beste hizkuntzetan handiagoa izan zitekena, baina hori dela gure izaera, euskera dela, gure oinarria eta euskerak egiten gaitu, eta argia euskaraz da, eske ez dago bestela ulertzerik, eta behi da, horiek heldu zioten konbentzimendu horrekin eta gogo horrekin, eta gauzak kontatzeko gogorrekin independenteki, ze pentsa hainbeste urtetan, hori, argiak ez du izan atzetik ez jabe bat izan dira langileak, egiten duten langileak, ez dute eduki ere bankurik atzetik, ez dugu eduki, eta hori edabideetan asko gertatzen den zea bada, eta horrek ematen digu kazetaritza egiteakoan gure independentzia. Orduan, asmatuko dugu edo ez? Egingo ditugu gauzak ongi edo hanka sartuko dugu, baina gu gara horren erantzuleak, ez dago atzetik jefe bat esango diguna zer egin da zer ez. Eta zenbat pertsona zarete gaur egun? 25, bai. 25 pertsona, eta, gogotsu gaude. Eta ere, honekin lotuta, duela gutxi arte, aurten uste dut aldatu duzula, baina lehendakari ere izan zara, ez? Zuzendaria. Zuzendaria barkatu. Bai, lasai. Zuzendaria, bai. Baina zuk proposatu zenuen, figura hori ez dela existitu behar argian. Bai, hori da. Argian asko hitz egiten dugu, eta denan nola taldean erabakitzen den, gauza enpresari dagozkion gauza oso potoloak, bazkideon batzarrean erabakitzen dira, eta esan dugun 25 langiletik 22 bageraia bazkideak, beraz erabakietan zenbat jendek hartzen dugun parte. Eta gero, edukizko gaietan, redakzioan erabakitzen dira, ezta? Ze gai jorratu nola. Eta hor, kazetari guztia gaude, redakzio hortan, eta orduan, erabakiak hartzen dira beti taldean. Orduan, gauzak iristen garenean puntu batera da, asko hitz egin delako hortaz, ez da inoiz baten ideia. Guk esaten badugu lizentzia librean egiten dugula lan, nola izango dira ideiak batenak edo bestarenak, ez hori hitz egiten juten da garatzen, ez. Eta nik usten dut, asko zaintzen dugulako taldea, eta elkarri respeto handia dugulako, eta asko maite dugulako elkar, eta nik hori eskertzen dien. Besteak seguruna ausartu ere ez, gaia plantatzera, baina nik oso natural ikusten nuen, ari baldin baginen geroz eta soldata bateratu genuen, horrekin ardurak bateratu bagenituen, nahi baldin bagenuen alik eta horizontalen izatea, alik eta asambleariona funtzionamendua, baina eraginkorra, zuzendari kargu batek pintatzen du horrez, eta egite ditugu batzutan gauzak bizitzan, besteko lagite dituztelako edo beti hola zagutu dugulako, ez? Eta ematen du, edabide guztiek badutela zuzendari bat, zuzendari hori dela ateratzen dena komunikabide guztietan elkarrezketak egiten, eta zuzendari hori dela, edozein momentuetan esan dezakena eduki hau bai, eduki hau ez, edo aldatuko dugu titularra edo aldatuko dugu argazkia. Eta gu, eske ez ginen horrela bizi, guk ez ditugu horrela erabakitzen gaiak, taldean erabakitzen ditugu, eta kazetari bakoitzak sinatzen dut, azken erabakiak titularra zer di joan edo ez di joan edo zer idatziko nuez, kazetari horrena da. Orduan esaten genuen zer batek, euki behar dugulako figura bat, ez digu guri gauza askorik ematen, eta era berean, bai sortzen dituela botere harremanak. Badagoen nolako kargu bat, nahiz eta boronate horiko nenauki. Igual nahi gabe ere. Bai, egin dezakegu sketch bat humorezkoa, ez? Pertsona batek jartzen badu traje bat, nola portatzea ateratzen zaion, edo ez dugu ja bromarik egingo poliziaren uniformekin, ez? Buruan jarriazkego kasko bat jendeari ze gauza ateratzen zaizkion. Eta zuzendarien tituluarekin ere, uste dut, gertatzen dela hori, norberari ateratzen zaizkiola halako impulso batzuk, ardura gehiago hartzekoa, kanpora begira aurpegi eman behar baldin bada, baita baldin bada ere kritikei erantzuteko, pauso bat aurrera egitekoa, halako erantzule sentimendu bat sortzen du, eta behar bada taldeko bestengan ere sortuko du botere harreman bat ere, nahi gabe izan da ere, ez? Igual, zuzendari baten hitza gehiago entzuna izatea, jendeak erresiago kaso egitea, ez dakit. Eta, denontzako hobeto,
gai ateratzea maiaren gainera, esatea nahiago dugula beste eredu bat, eta zuzendaririk gabe biltza, bida. Argi dago argia desberdina dela, komunikabideen artean. Ja, bueno, gu saiatzen gara izaten guk nahi dugun bezalakoa. Ez zegoen beste inporta besteekin berdinak edo ezberdinak garen, errespetatzen ditugu gaina izaera desberdinak, ez? Zen norberak egiten duenean lan bat taldean gaiak ateratzeko maiaren gaina eta pentsatzeko guk nola egin nahi dugu, horrela. Ba oso ondo ulertzen du egiteko beste modu batzuk ere badaudela, ez? Eta denok ez dugula berdin izan beharrik, orduan besteak oso ondo errespetatzen ditugu da ulertzen ditugu, eta guk ez daukaguna inongo konplejorik garen bezala agertzeko, edo inkluso pozez agertzen gara garen bezala. Eta kalera ateratzen zarenean pentsatuta taldean nola atera nahi dugun, eta ateratzen garenean, ba bestekiko desberdin baldin bagera ia berdin zaigu, ba ingo dugu parra eta aspatuko dugu, ez? Eta zuen irakurleak nolakoak dira? Era guztietakoak. Bai, ez dago perfil bat igual gehiago nagusitzen dena. Nik aitortuko nieke gure irakurleei badutela bizitzako gaiei buruzko arduraren zentzu bat. Badela jende bat hartzen dituena bizitzan bere ustez importante diren gauzetan konpromisoa. Ez duela delegatzen ardura, eske bizitza horrela da, eta eske agintariak badakigu zer diren, eta zer egingo diogu, eta dena besteren esku balego bezala eta norberaren esku ez balego bezala. Ez duela hori egiten. Egiten duela saiakera bat informatzeko, bilatzeko beti beste bertsio batzuk, bilatzeko badaudela beste adibide batzuk, badaudela beste bide batzuk, eta gero berak bere autua egiten duela. Orduan oso irakurlea iruditzen zait kontzientea eta kritikoa, guri hori asko gustatzen zaigu. Eta ados egon behar ez badu ere irakurtzen duenarekin, baina hori gauza handia da, ez irakurle kritikoa eta kontziente bat, eta bere bizitzan, importanteak diren gaietan, ardurak hartzen dituela eta konprometitua. Eta guk adibidez argi daukagu, 100 urte bizi izan baldin bada argia, jende horregatik dela, ezta? Esan dugu ezagutu dituela argiak, pentsa inbeste urtetan ezagutu ditu gerra bat, ezagutu ditu diktadura, ezagutu du diru laguntzarik gabeko garaiak, ezagutu du poliziaren isunak eta kartzelaratzeak, ezagutu era guztietako egoerak. Orduan zenek eutsi dio honi, hainbeste herritarroiek, ez? Zekitenak behar dela horako medio bat, eta orduan sinisten dutenak Euskal Herri batzek behar duela medio independiente bat, ez? Eta irakurleak hain kritikoak izan da, ere zerbait gaizki egiten duzuela iruditzen zaienean, jasotzen dituzue iritzi horiek? Bai, nik uste dut denetatik dagoela, ez? Esan dut, gutako edo zeinek medio batean ikusten duenean zerbait gustatzen den zaiona, deno daukagula zentzu hortan liseriketa egiteko gibel handi bat, ez? Hau ez zait gustatu, baina beste gauza be gustatu zaizkit, edo medio batean ematen digutena etengabe gustatzen den zaigunean, esaten dugu, itzali edo aldatu edo utzi erosteari, ez? Baina, beti denok ulertzen dugu, beti egongo dela gauza gustatzen zaizkiguna, baina beste batzuk bai. Eta alare, irakurleak gustatzen den zaiena komentatzeko ohitura badakate, eta guk badaukagu ohitura sano bat, dala horrelako mezu bat jasotzen dugun bakoitzean, gure langile guztion artean konpartitzen dugu denek jasotzeko zer den irakurle horrek esan duena. Beraz hori aseguratzen dugu, argiara idazten duenak, lasai irakurriko dugula eta denek jasoko dugula mezu hori. Eta gero beti saiatzen gara erantzuten, taldean hitz eginda jaso dugun kritika horren aurrean zer, erantzun bat ematen talde bezala zer daukagun esateko esan digunari, eta askotan izan daiteke arrazoia duela, edo desberdin ikuste ditugula gauza, baina estimatzen dugula jendeak hartzen duenean denbora kritika bat idazteko eta bidaltzeko, ez? Ze askotan pertsona batek idazten du, baina egonduko ziren beste 10 pertsona berdin pentsatu dutenak, baina idaztera iritsi ez direnak, ez? Beraz, nik uste dut kritikak bizitza honetan opari eder badirela. Eta irakurle kopurua esango zenuke hazi dela? Bai, azken urteetan edo... Bai, hori etengabe. Badira FIES eta horrelako etxeak, ez, egiten dituztenak estatistikak egiten dutenak, eta hor oso ondo agertzen gara, bai. Edo badira beste ze batzuk, estatistika batzuk neurtzen dutenak ere sare sozialetan, ez, gure albisteak zenbat zabaltzen diren, eta hor, beste medioekin alderatuta, bai FIESen eta bai bestean, argi oso
irakurle aldetik, bai, gorputza du eta irabazten ari dan medio bada. Bai. Eta sare sozialei esker igual ere, helduko zarete jende gaztearengana erresago? Bai, guretzako sare sozialak eta internet eta nabaritzen duzue adibidez papereko alean edo web horrian, jende desberdinak irakurtzen zaituztela edo. Hor, esan, pertsona bakoitza da mundu bat, eta igual ez dugu zertan katalogazioak azkarra egin behar, ez? Orduan, badago jende bat irakurtzea gustoko duena paperean. Berdin da gaztea izan edo zarra izan, berdin da herri txikoa edo hirietakoa, berdin da unibertsitateko ikasle bat edo elektrizista bat. Osea, hori da, ohitura batzuk dira. Eta beste jende bat, internetetik irakurtzen du eta paperean hartzeko denborarik ez du hartzen. Eta berdin da, ez dakit, etxeko andre bat edo ez dakit, ikasle bat edo adina edo nungo duen. Ez dago horrain beste zea. Orduan guk zorionez gaur egunean argia bultzatzeko edo argia jendea egiteko dena iriki dugu aukera. Eta hori ere izan da pixkat, igual eredu berri bat edo jarri duguna martxan, ez? Herritarrak esaten du, proiektua bultzatzen du, argia esan dugun bezala 100 urte iraun ditu herritarroiek erronkari utzi diotelako, ekonomikoki ere ekarpena eginez, eta orduan bakoitzak esaten du zenbat jartzeko prest dagoen, eta bakoitzak esaten du baita ere, argia nola jasotzen duen. Ez da, astekari batek prezio bat daukat hori ordaintzen dut, baizik eta nik proiektu bat bultzatzen dut, eta gero batzuk esaten digute, ekarpena ekonomikoa dena delakoa dela, esaten dute, nik astekaria astero jaso nahi dut etxean, ze irakurtzen dut. Primeran, beste batzuk, nik hilean behin nahikoa dut. Eta igual ekarpena berdin egin du da handiagoa, baina hilean behin jasota nahikoa dut, ze bestela etxean pilatzen zait, eta sakon irakurtzen dut, eta gutxiagoekin nahiko dut. Eta beste batzuk, internetetik jarratzen zaituztet, eta nahiko eta sobra daukat horrekin, ez? Eta ez duz zer ikusirik diru kopuruak, zearekin, beraz. Animatzea ditut herritarrak hori kontuan izan da, pentsatzen baldin badute argiak merezi duen medio badala, egin daitezela argia jendea, zegoen behar dugu oinarri sendo bat, ez? Eta guretzako pertsonak dira importanteak. Ez hain beste bakoitzak karteran zenbat diru daukan. Baizik eta zenbat herritar dauzkaguna, gurekin, ez? Noizbait eraso lazgarri bat gertatzen baldin bada, Euskal Herrian olakoak bizi izan ditugu, utxiko zaituztenak herritarrak dira, ez? Zenbat herritar dago medio baten atzean, hori da bere oinarria. Eta esango zenuke gaur egungo euskarazko kazetaritzaren egoera ona dela? Nik uste dut kalidade aldetik baietz. Ni irakurle bezala, sentitzen naiz askoz hobeto informatua euskarazko medioi esker. Gaztelerazko beti hor ditugu, baina askotan euskarazkoek ematen dituzten gaiak berantago ematen dituzte gaztelerazkoek, edo sakonago ematen dituzte euskarazkoek, edo badauzkagu guretzako importanteak dira jendeak, guretzako importanteak diren arteak, guretzako importanteak diren, ez dakit, kultur ekintzak eta gertakizunak, erderazkoek eske ulertura egiten ez dituztenak, edo oso gutxi kontuan hartzen dituztenak. Eta hori denak euskarazko medioi esker dauzkagu, eta ni bain izten zortan uste euskarazko kazetaritza osasuntxu dago. Eta zenbat ikaslatera diren prestatuta, ez, belaunaldi hor, eskolak egin duten, euskalduntzan egin duten lana, iristen ari da, ez? Eta, argian tokatu zaigunak urte batzuk egotea, konturatzen gara, garai batean, ondo idazten zuten kolaboratzaileak, ez ziren hain beste, eta idatzi behar zuten 11 gaietaz. Eta gaur egunean, aurkitzen dugu, zientzian espezializatuko pertsona bat oso ondo idazten duena. Beste bat, gizarte gaieko hezkuntzan oso espezializatua oso ondo idazten duena. Beste batek landaretan oso espezializatua oso ondo idazten duena, ez? Orduan, hori dena antzematen da, bai. Eta nahi guazen zentratzera urte hurreneko ekitaldietan, ez? Ospatu dituzue, orain arte, zerbait berezia egin duzue, ala guztia izango da urriaren 12an. Lehenengoa egin genuen justo Iruñan, esan dakoa kaputxinoei bisita egin genien, eta egin genuen Iruñan egun pasa bat, ospatzeko hor sortu zela, ez? Beraz, lehenengo ekitaldia izan zen, itzulera jatorrira bidai bat, bezala. Gero egin ditugu, era guztietako ekitaldiak, guretzako lurraldetasuna oso importantea da, Euskal Herria beti Euskal Herriarentzat idazten dugu eta Euskal Herri osotik, saietzen gara, eta horregatik egin ditugu ekitaldiak, Bilbon hitzaldiak, Gasteizen beste hitzaldi batzuk, baita ere Besa upategian egon berri gara kolaboratzaileekin egun pasa bat egiten eta hola Araba Errioxa pixkat ezagutzen. Zer gehiago, iparraldean Hendaian irakurraldi bat,
Ziburun liburu azoka bat ere egun osokoa primeran ateratzen da, bai, egin ditugu gauza desberdinak zean, eta, bueno, orain, esaten genuen, bueno, nahi dugu ere eduki festa egun nagusi bat, eta hori izango da urriaren 12an Donostian, bai, badakigu urriaren 12a ze egun den, eta aitortuko dugu, bueno, hasi ginela egutegian egun on baten bila, eta zeren ez Euskal Herrian mila ekitaldi antolatzen dira, eta zen urriaren 12, eta gero oso, urriaren 12, eta zen, horrexegatik, urriaren 12, venga, aurtengo urriaren 12 ez da izango, beste urtetako urriaren 12, gris eta nazkagarri hori, eta aurtengoari emango diogu buelta, eta aprobetxatuko dugu, urriaren 12 aprobetxatuko dugu, argia den bezala kalera ateratzeko, eta horregatik jarri diogu lema deskoloniza gaitezen, urriaren 12 delako, eta, bueno, saiatuko gara festa izan dadin, festa bera eraldatzailea edo festa bera deskolonizatzen laguntzen diguna, iruditzen zaigulako argia irakurtzeak ere deskolonizatzen gaitula, ez? Eta berriro dago euskararen gaia, ez? Imperioen hizkuntzak hitz egiten ditugunean, imperioaren oihartzunekin ari gara, beraien kuadro mentala, beraien eta euskaraz irakurtzen dugunean, hori ez da imperioa, hori da imperioak garaitu ezin izan duen herri baten arnasa, ez? Eta, bueno, euskaraz irakurtzeak, justo, argiak bezala oso garbi duena Euskal Herri bat dela gure herria, eta, ez dugula beste inor zapaldu nahi, ez ekonomikoki, ez harremanetan, ez militarki, ez, gauza horiek, logika kolonizatzaileak asko desmontatzen dizkigute, ez? Eta, saiatuko gara hori dena, festa batean ere, islatu dadila, ez? Donostian egingo duzu, ez? Bai, Donostian, Trinidad de Plaza izango da ekitaldi gehienak egingo dienak, eta adibidez, guretzako deskolonizatzea da, egun hortako argindarra Goienerrekin egingo dugula eta ez Iberdrolarekin, guretzako deskolonizatzea da, egun hortan zerbituko ditugun ahalik edari gehienak izango direla bertakoak, eta gure balorekin eginda, besa, ardoa, ekologikoa, euskaldunak dira, eta langileen baldintzak bermatzen dituzte, pagoa eta otsaien garagardoa, bertan egindakoak baita ere, euskaldunak. Ahalik eta zerbituko ditugun gauza guztiak izatea horrelakoak, guretzako ere deskolonizatzea da. Edo, guretzako deskolonizatzea da, hori ez, eduki aldetik ez, ibilbide historiko bat egitea, eta hor gaia deskolonizazioa hartuta, denon artean gogoratu eta denon artean ikasiko ditugun pertsonak eta ekintzak izatea pixka bat, deskolonizatzen lagunduko dutenak, eta ez adibidez, puri-purian dagoen daiba jartzagatik, ez Elkano edo horrelako Euskal Herriko figurak eta izan duenak justo beste herrietan imperioa aruntzara eman dutenak, horiek gora ipatu eta horiengan fokoa jarri beharrean, beste historia batzuk eta beste pertsona batzuei ematea balorea, ez da? Eta egingo dituzue jende guztiarentzako ekitaldi desberdinak, ez? Bai, hori da. Adin guztientzako izango da egokia, eta era guztientzako gorputzentzako. Guztiak kalean. Bai, dena kalean, dena doan, eta lasai, eguraldi txarraiten bali karpa hundi bat jarriko dugu, eta ez diogu inongo beldurrik eguraldiari. Eta beraz, bai, esaterako umeekin baldin bagoaz, goizean egingo dugu zomorro bila urgulen ibilbide bat biologoekin, animaliak eta ezagutu eta jolas bat egiteko. Bazkaria izango da, herri bazkaria, jarriko ditugu mailak eta sagardoa doan, kupela bat, eta hortik aurrera bakoitzak nahi duen eraman dezake etxetik, edo inguruan badira ostatu pila bat, bokadile bat hartzeko. Hola, bazkaria izango da oso herrikoia. Eta arratsaldean umeek izango dute beraien txokoa eskulanak eta egiteko, eta gero txirrimir eta txiribiton pailazoan emanaldia ere doan. Eta baldin badigoa zelduagoak, badukagu goizean ibilbide historiko bat, esandako gai horiek landuko dituna, eta Beñat Gazteldumendi eta Miren Artetxe bertsolariek bertsotan egingo dute bidea. Sokadantza bat egingo dugu izango dena oso momentu simbolikoa eta berezia. Sokadantzak egiten da herritarren artean sokan lotuta eta balio berezia dauka, momentu hori ere egongo da, bazkaria eta arratsaldean pobresiak emanaldia. Honek merezi du ikustea, hola mutil gazte bat da, euskerazko poesia eginez, lortzen du jendea ordubetez barrez jartzea, eta gaur egun pilpilean diren gaiek
kritika egin, eta modu poetiko batean, denak jartzea gaur egungo gaietan pentsatzen, eta batez ere barrez, bai, oso merezi duen emanaldi bada. Eta arratsaldean egingo ditugu, argi egunetan egin izan ditugun nan jaurtiketak edo nortasuna agibiak alik eta urrutien notatzea, horrelako jolas, herrikoi eta pixka bat bazildoiak. Eta 7etan kale jira bat trekitixarekin pixka talde zarrean poteatzera edo joateko, eta 8:30etan kontzertuak, eta esan oso pozik gaudez, uste dugu punta-puntako kontzertua izango dela, eta hau ere doan, Trinidade plazan, leku magiko bada, oso kontzertu gutxi egiten dira gaur egun, eta gu lortu dugu hor kontzertu bat emango dela gau hortan, 8:30etan hasita. Amaren alabak hasiko dira, gainera jende tartean eta plazan hasiko dute emanaldia, ez eszenario gainean, eta jarraian egongo dira Mursego, Balerdi, eta Niña Koiote eta Txiko Tornado. Beraz, gure aldetik, pozikara. Mundu guztiarentzat. Bai. Eta zalantzarik gabe, ekintza nahiko desberdinak bezala, ez? Ez dira horrela normalean egiten diren gauza. Ez, hori da. Guri ere gustatzen zaigu, egun ospakizun bat izan da dela berezia eta bestela egingo zitugun gauzak egiteko aukera emango digutena, ez? Beraz, uste dugu ekitaldi bakoitza izango dela hori, berezia, egun hortan daukagu aukera eta beste dozen egunetan, ez? Esan duzuna ere, adin desberdinak biltzeko aukera, eta dena libreta doan, eta dena da kalean. Guretzako kalea hartzeare importantea da, ez? Herritar bezala, eta mugimendua eta pixkat eragina ere sortzeko gizartean kalea oso importantea da, ez da? Eta festa izango da, kalekoa eta herrikoia. Eta festa hau eta gero, baduzue beste zerbait antolatzeko asmoa urtea bukatu baino, lehen? Bai, nagusia izango da Durangoko azokan. Aurten Durangoko azoka antolatzen duen Gerediaga elkartearekin elkarlanean, oso pozik gaude, zeberaiek ere, argiaren 1. urteurrenari egin izaten alako ekarpen bat, eta beraz, Durangon egingo den gogoetaren plaza edo hor egingo diren mahai-inguruak eta hitzaldiak eta hori dena, argiak dinamizatuko ditu, eta beraz hor egongo gara pixkat gaiak aukeratzen, hizlariak lotzen eta egunean bertan aurkezten. Eta horregatik, guretzako Durango beti da zerbait plazat oso berezia, euskaldunontzat festa bada, eta aurtengoa ere izango da oso berezia. Mila esker, ezakit bukatzeko zerbait gehiago esan nahi duzun edo deitu nahi duzun? Eskerrak eman besterik ez, eta hoxe, segi dezagula harremanetan eta elkarlanean, eskeraz. Mila esker, eta ea beste urte izan daitezken, ez? Hori da, guk ez ditugu ikusiko, baina hori da. Seinale ona izango litzateke. Oso seinale ona.